Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Uztailak 28 dugu gaurkoan ostirala, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzu. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ondo, ostirala denez, asteburuaren esperoan. Bai, hori da. Oso ondo. Eta gainera gaurkoan aisialdi kontuak, agenda, zudan zer egin dezakegun berrezarren izanen dugu elkarrizketa nagusian. Bai, Fermin Irigoyen etorri da, Berriozarreko kultur teknikaria, eta zuk azaldu duzun bezala, hori abuztuan dagoen programa edo ekitaldiak bestak ere aurkeztu ditu. Oso ongi, primeran, gauza hauek ongiago beti jakitea udan zer egin dezakegun gero aukeratzeko. Bai, eta dagoen lan guztia ezagutzea ere. Oso ongi. Azkaitezen beti bezala gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1989 urtean, Dionisio Rodríguez Martínezek Eldioni izenarekin ezaguna dena bere enpresako furgoi blindatu bat lapurtu zuen 288 milioi pesetarekin barruan. 1991 urtean Miguel Indurain Nafarrak Frantziako Tourra irabazi zuen lehendabiziko aldiz. Hurrengo 4 urteetan garailea izan zen berriro ere eta gaur egun historiako kirolari onenetakotzat hartzen da. Jarrai dezagun gaurko lerroburu nagusiak ezagutzen Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak. Hasteko Nafarroako gobernuak gobernu zentralari eskatu dio Garoña zentral nuklearra atzerapenik gabe eraisteko. Eta ekonomia kontuak izpide ere gaurkoan 2017ko lehen seileko zerga bilketa likidoa 9,03 hazi da iazko denboraldi berarekin alderatuta. Mikel Aranburu kontseilariak jakinarazi du Nafarroak bete egin dituela aurrekontu egonkortasunaren inguruko helburuak. Eta lan kontuekin jarraituko dugu aurrera, Kaiaba, Orkoien eta Kibse ororbiak bate egitea proposatu du Labek. Kaiaba lantokiak pairatzen duen egoerarekin kritiko azaldu da Lab sindikatua. Foru intereseko inbertsio bezala deklaratu da Leitzako Torres Papel enpresa handitzea. Proiektua 34 milioi eurokoa da eta horri esker produkzio ahalmena eta paper termikoen eta metalizatuen sortak gehituko da. Eta bertze kontu batzuk ere utzi dizkigu gaurko egunak. Iruñeko zezenketen aurka 160.000 sinadura aurkeztu ditu Anima Naturalisek. Tauromakia abolitzeko eskatu dute eta bide batez Sanferminetan zezenketak kentzeko eskatu dute Iruñeko udalean. Eta albisteekin bukatzen joateko, jendetza bildu da lakuntzan Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienean, eta honekin lotuta Euskal Profesionaldeko kalera martxako partaideak ere atortxurrok jaialdiaren hasierarekin bat egin zuten. Eskerrik asko Aitziberriturria, lerroburu nagusien berri emateagatik orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diarioen Navarra egunkariaren lerroburu nagusiak gaurkoan hauxe dio, 8 urte eta erdian lehen aldiz 4 milioietatik jaitsi eginda langabezia Espainian. Nafarroan 33.000 pertsona daude langabezian eta langabezi tasa hori gehien igo den probentzia da Nafarroa. Zerbitzuek 10 lanpostutik 7 sortu dituzte. Bestalde gaurko argazkiko protagonista kirolariak ditugu, txapeldunen topaketa Jonathan Galar eta Joseba Fernandez Iruñeko autobus geltokian ageri zaizkigu argazki nagusian. Bukatzeko beste bi albiste gehiago azpimarratuko ditugu, Belmontek falta zitzaion urrea irabazi du eta Rajoyek elegitea jarriko dio Kataluniako erreformari haustura espresarentzat. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin.
Lerroburu nagusiak hauxe dio erreforma fiskala dela eta foru ogasunak 9% gehiago bildu du 2016ko lehen 6 hilekoan, baino 111 milioi gehiago jaso dituzte. Aranburuk albiste onak espero ditu hitzarmen ekonomikoaren inguruan uda eta gero. Lerroburu txikiago batean ere langabezi kontuak ditugu, Nafarroan 21.000 lanpostu sortu dira urte batean, beraz, langabezi tasa jaitsi egin da Diario de Noticias egunkariaren arabera. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak okulistak ditugu, elkartasun ikusmena, ikusi hasteko proiektua Iruñera itzuli da berriz ere, eta hortxe ikusten dugu profesional bat haur batekin. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, grafika sultzamak 20 lanpostu berri sortuko ditu Uharteko lantegi berrian, eta bukatzeko Angel Villarrek UEFako arduretako dimisioa aurkeztu du. Gare egunkariko azalari dagokionez, lerroburu nagusien eta argazki handi batez lagunduta, kalera martxak lekukoa eman dio Atortxurroki, presoen askatasuna eskatzen duen martxak 8. etapa lakuntzan amaitu zuen atzo, Atortxurrok 20. lehen pausoak eman ditu lakuntzan, eta atzoko irudi bat ikusi dezakegu lakuntzako plazara iristen. Bestalde, 3 albiste gehiago azpimarratuko ditugu, batetik itxaropentsuago ageri da Urkullu, Rajoirekin, kirol kontuekin aurrera eginez, Atletikek berdinketa izan du Bukaresten, eta bukatzeko biztanleriaren galeran oinarritutako langabezi jaitsiera. Eta antzeko protagonista gaurko berria egunkariko azalean, hauxe dio lerroburu nagusiak eta argazki handi batez lagunduta, elkartasun urratsak, elkartasun doinuak. Euskal presoenganako elkartasuna zabaltzeko 8 egunez ibilita kalera martxa helmugara iritsi da lakuntzan, eta bat egin du Atortxurrok jaialdiaren hasierarekin. Iritsi zen momentu horretako irudia dugu gaurkoan goiko aldean, bestalde kirol kontuak beko aldean eta argazki batez lagunduta, itzulikoan estutzeko Atletik indartsu hasi da Europako lehian berdinketa izan zuen Bukaresten aurka. Eta bukatzeko, Joanikot pastoralaren lehen emankizuna etzi eginen dute Altzain. Eta bukatzeko egunero egiten dugun moduan, joan gaitezen Euskal Herria irratiko agerkarira. 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik hezkuntza kontuak, izan ere hezkuntzarekin loturiko azpiegitura lanen aurrekontua hirukoiztu du hezkuntza sailak. Iruña ezagutzeko bisita gidatuak martxan daude dagoeneko, eta bukatzeko ekonomia kontuak, Orkoiengo KSS eta Ororbiako KIBSE enpresak fusionatzea proposatu du LAB sindikatuak. Az gaitezen gaurko agenda ikusten. Gaur musikala, musika festivala, igandera arte musika festivala egonen da lakuntzan, Atortxurrok 84 musika talde ezberdinekin. Gaur ere euskarazko pelikula eskainiko da Burlatako kulturetxean, doako sarrera. Aste honetan Gares herriko jaiak hasi ziren eta asteburuan zehar jarraituko dute musika, dantza eta adin guztientzako giro bikainarekin. Abuztuaren 2 arte, 23an Madrilgo Akropolisa bizitatzeko inskripzio epea irekita egonen da. Burlatako gaztelekua antolatzen du, 25 euro balio du Burlatan erroldatuak daudenentzat eta 40 ez daudenentzat. Abuztuaren 7an hasiko diren umeentzako zirku, musika eta dantza tailerretara apuntatzeko epea ireki egin da. 6 eta 12 urteko aurrentzat dira, goizean izanen dira, eta inskripzioa campamentoskajarrural.com webgunearen bidez egiten da. Prezioa 50 euro. Abuztuaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da, Kondestable jauregian. Iraiak 3 arte, Iruñako baluarteak ezagutzeko bisita gidatuak eginen dira egunero arratsaldeko 6:30. Sarrerak 450 euro, baina 10 urte baino gutxiagoko umeentzat doainik. Ostiralera arte, Iruñako duguna dantza taldearen lehendabiziko ekitaldiak birgogoratzen duen erakusketa egonen da Kondestablean, gaur azkenengo eguna.
Abuztuak 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da, Boren Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, 9 arte, bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da, nire tokian jarri izenburua duena. Jarrai dezagun aste honetako eta hurrengo hilabeterako agenda ikusten. Abuztuaren 30 arte, Eugiko arma lantegi zaharra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia asteazken guztiak 11etan eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Asteartean, abuztuaren 1ean, Burlatako udaletxeak Girgillaoko astronomia behatokia bisitatzeko ateraldia antolatu du. Sarrera 5 euro. Abuztuaren 3-tik 23 arte, musika, dantza, zirku eta antzerki jaialdi batez disfrutatzeko aukera izanen da, Iruñeako Zitadelan, dohainiko sarrera. Uztailak 28 dugu gaurkoan ostirala, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, lehenengo zabalguneko zirkulazioa berrantolatzeko lanak Jango hasi Mirandara heldu dira, Aita Moret eta Lizarra kaleen arteko bidegurutzeko irlan esku hartzeko. Lanak egin bitartean zirkulazio errei bakarra egonen da, Navas de Tolosa kalerantz eta Sarasate pasealekurantz. Bestalde, egile berrientzako euskarazko literatur lehiaketara lanak aurkezteko epea azaroaren 5ean amaituko da eta poesia, narrazio laburra eta bertso paperak dira ezarritako modalitateak. Lehen sariek 2.500 euro joko dute, bigarrenek 1.000 euro, hirugarrenek 500 euro eta lau aipamenek 250. Gazte eta haur proiektuak bultzatzen dituzten 5 elkartek 55.000 euro jasoko dituzte Iruñeko udalaren eskutik, prebentzio eta aisialdia sustatzea izanen dute helburu. Kontu gehiago Iruña aldean, astearte eta ostegunetan Antoniuti parkea irristak eta pista bat bihurtuko da, Zibibox sareak ikastaroak eskainiko ditu abuztuaren 1etik 29-ra. Eta igande honetan Baionako jaietan Iruñeko eguna ospatuko da, Iruñeko udaleko ordezkariak bertara joanen dira. Eta ostiralero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Atarrabia aldera. Igerilekuetako jaia izanen da larunbata honetan uztailak 29, puzgarria, kontzertua, lehiaketak eta txokolatada izanen dira besteak beste. Eta jaibus zerbitzua izanen da uda honetan Nafarroako herri desberdinetara joateko, larunbata honetan adibidez Gareseko jaietara joateko zerbitzua izanen da eta ondoren Lizarra eta Agoitzera. Bestalde, lehenengo mailako profesionaltasun ziurtagiria merkataritza laguntzaile izateko aukera egonen da, izen emateko epea uztailaren 17-tik abuztuaren 10-era. Eta talde desberdinetako kideak diren pertsonako kontrataziorako enpresetarako diru laguntza deialdia kaleratu du Atarrabiako udalak. Bestalde, uda honetarako hitzordu bat ere Atarrabiako gauzerua aurkitzeko aukera izanen duzua abuztuaren 24ean, 10-etatik 12-erdietarara izanen da gauean eta eguraldi txarrarekin bertan bera geratuko da. Eta Atarrabiako igerilekuei dagokionez, udako jardueretan aur igeriketa izanen da lehenengo txanda uztailaren 17-tik abuztuaren 4 eta bigarrena abuztuaren 7-tik 25-era. Eta Atarrabiako jaiak 2017 kartel lehiaketan parte hartzeko aukera izanen duzue abuztuaren 1-tik 18-ra. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera. 2017ko festen kartelaren irabazlea Rakel Ujue Zulaika Oroz dugu, 147aren bozkak jaso eta gero. Eta establezimenduetako errotuluetan ere euskara erabiltzeko diru laguntzak deialdia izanen duzuen. Eta beste diru laguntza deialdi batekin amaituko dugu, euskara ikasteko diru laguntzak emanen dira Zizur Nagusiko udaletxean 2016-2017 ikasturtekoak.
Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 28 hodei gutxirekin hasi da eguna orokorrean Nafarroa osoan. Arratsaldean ugarituz joango dira eta baliteke zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, tarteka bizi eta temperatura maksimoak asko igoko dira. Iruña aldean bero hodeiak garatuko dira eta balitekean hemenka zaparradaren bat izatea. Iparraldetik finkatuko den haize ahul bizia ibiliko da eta 31 eta 16 gradu arteko balioa utziko ditu. Baztanen bero hodeiak sortuko dira eta zaparrada trumoitsuren bat bota dezakete. Ipar-ekialderantz joko duen haizea ibiliko da, tarteka bizia izango dena eta 23 graduko maksimak eta 15 graduko minimak izango dira. Bihar Iruña aldean hodeiak nagusi goizean, baina eguna aurrera egin ahala gutxituz joango dira. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, tarte biziekin eta temperatura berdintsu mantenduko da. Baztanen bihar giro hodeitsua lehenengo orduetan, zirimiria egiteko posibilitateekin. Arratsaldean zerua oskarbi gelditzen joango da eta iparretik finkatuko den haize ahul bizia ibiliko da. Temperaturari dagokionez, maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu gaurkoan Berriozarko kultur teknikaria, ezta? Bai, Fermin Irigoyen, eta hori, abuztuan zehar dauden ekintzei buruz hitz egingo du eta baita bestak aurkeztu ere. Lan handia, egiten dute hau guztia antolatu ahal izateko eta guk ongi pasatzeko. Bai, eta horri buruz ere hitz egingo du, bai. Bueno, ikus ezaguntze kontatzen digun. Bai.